Azken hamarkadatik ona, datuek argi erakusten dute gure nerabeak inoiz baino okerrago daudela bai osasun mental arazoi dagokionez baita maila kognitiboan ere. Eta ondorioz askotan gure buruari ondorengo galdera egiten diogu. Ea zer gertatzen zaien gure nerabei horrela egoteko. Baina jakin badakigu, maila aski zabalean gertatzen denean zerbait, norbanakotik haratago joan beharra dugula benetan ulertzeko. Eta ondorioz, galdera agian ondorengoa da. Ea zer gertatzen zaion, gaur egungo gizarteari bere txikienak horrela izateko. Hausnarketa hau egiten badugu, ondorioztatuko dugu gure txikia ez direla arazoa, baizik eta arazoaren sintoma. Eta ditugun datuak ez direla kasualitatea, baizik eta kausalitatea, eta hori da hain zuzen gaur hemen jorratuko duguna. Adi egon! Nerabeen garrasia, osasun mentala zaintzeko podcasta. Maitane Ormazabal eta Telmo Lazkano. Errealitatearen gordintasuna. Kaixo guztioi, hementxe Nerabeen garrasian podcastean eta garrasio neri entzunez, konturatu barkea osasun mental eta emozionalean inoiz baino datu lazgarriagoak eta estanda handi bat egin duela, baino estanda horren atzean ze piezak dauden ikusiko ditugu, Telmo. Bai, hori da, eta gaur hemen batez ere sakonduko dugu ondorengoan gure txikiek jasan behar izan duten digitalizazioan, baina ez gara hortan bakarrik geratuko. Bai, ze horkutunik berritugu beste aldagai batzuk diela, ze eduki, ze denbora, eta baita ere adina. Ez asko, garrantzi asko daukat, orain arte ez diogu erreparatu. Bai, eta hortarako ebidentzia akademikoan oinarrituko gara, eta Maiten ezuko oso ondo azaldu, aipatu duzun bezala ez, aldagaietako bat da denbora. Eta, pixkat, horri heltzeko, jo berdeu, 2019an argitaratu zen ikerketa batera. Hain zuzen, JAMA, aldizkari zientifikoan argitaratu zen ikerketa bateta zari naiz, zenak, 15 eta 12 urte bitartekoen garapen prozesu bat, ez, aztertu zuen ikerketa honek, 3 urtez, sare sozialei lotutakoa. Eta etzian, 3, 4 edo 10 nerabe izan, baizik eta 6.585 nerabeen garapena aztertu zuen ikerketa honek 3 urte sare sozialei lotuta. Ondorioak jakin nahi, 3 ordu baino gehiago ematen zutenek, antsietatea da depresioa garatzeko aukera bikoitza baino gehiago zituztela ondorioztatu zuen ikerketa honek. Ez da gutxi, Ez da gutxi. Baina Maitane, denboraren aldagaiarekin batera kontutan izan behar dugu, ez dela ezaugarritasun partikular kontu bat, baizik eta eraginan eraben artean, edo egingaben artean orokorra dela, ez? Bai, zaugarritasun hau partikulartza danean, esango genduken datu hauek etziela egongo, baino orokorrean da, eta zergatikan orokorrean, hemen beste ikerketa bat ikusiko dugu. Eta zuek begiratu, 775 unibertsitatetan egin zuten inkesta bat pasatu, eta bertan, 359.827 inkesta pasatu ziren. Eta zer gertatu zen inkesta haue pasatzean? Hor izan zen justo Facebookek gorakada edo behintzat gehien ikusten hasi zen momentuan, hor, ikerketa hortan atera zana zan 9%, ez? Depresioak igora izan zuela eta 12% antsietateak. Orduan ja ez gaude hitz egiten bakarrik pertsona partikular batean zer gertatzen ari dan, baizik eta orokorrean gazte guztiei sare sozial hauek ez erabiltzean edo saltxeatzean zer hasi zen gertatzen. Hori da Maitan, eta gainera ikerketa hartan, ondo esan dezun bezala, unibertsitate zeuden ikasleen artean egintzen. Eta kontuz, ikerlari hauek geroago esan zuten unibertsitate ikasle guztiei aplikatu ezkero, sare soziale estanda honek 300.000 depresio kasuta baino gehiago izan zuela eragina. Eta datu oso lazgarria dira batez ere, ondo iroztatzen delako, are eta okerragoak direla neraben artean. Ondo esan dugun bezala, hauek ja gaztetxoak ziren. Hau da, 18tik gorako pertsonetaz ari ginen, ez? Pentsa zer nolako eragina izango luken izan zuen guzti horrek, neraben artean, bai, ez? Unibertsitateko gazteetaz hitz egiten nahi geha, imaginatu hori jeisten doan enean, hemen ikusten dugu nola adin horrek ez, gero eta adin txikiagokoa izan, nola eragin handiagoa izango duen, eta orain ikusten dugu zegoeratan beretan bizigian, eta hori ondorio bat dala. Hori da, Maitane, oso ondo esan duzun bezala, beste aldagaia adina da, eta adina taz edo hitz egiterakoan, ezin bestean ondorengo ikerketaz hitz egin behar dugu. Eta zin da, hauxe, Sapiens Labs, aditu talde independenteak aurrera eraman zuen
orain dela oso gutxi, hilabete batzuk, 2023an publikatu izan da ikerketa hau, eta eraman zuten aurrera Global Mind Project datu basearekin, dugun datu base fidagarriena. Eta lehen esan dudan bezala, lagina da oso handia, 30.000 pertsonek hartu zuten parte, eta 18 eta 24 urte bitartekoak ziren, ez? Eta testualki edo irakurriko dut, akatsik ez egiteko, baina begira, ikerketa honek ondorio estatu zuen, bai, jokabide problematikoak eta osasun mentaleko arazoak handitu egiten zirela, interneterako sarbideak, sarbidea zuen smartphonea edo tabletaren adina murrizten zen neurrian. Eta ni uste hor badula, ez, zer pentsatua. Baita ere, urrengo datuak hartzen baditugu kontutan. Bueno, Telmo, datu hauek, datu epidemiologikoak dira, ez? Bai, alaxe da, eta maila internazionalean duguna aztertzen hasiko gara. Eta estatu batutara jotzen badu, ez? Han, hasi baitzen guzti hau, ondorengoa dugu, eta 2009an egin zuen estanda toki hartan, sare sozialen, movia guzti hau, ez? Eta zer gertatzen da? Ondorengo datuak ditugula geroztik. Aurreko hamarkadarekin alderatuta, 2000 eta 2009 urte bitartearekin alderatuta, 2009tik aurrera, gertatu dena ondorengoa da. Eta autolesioa, hobeto esan da, ospitaletan amaitu duten autolesioen kopuruak ikaragarri egin du gora. Zehazki, 15 eta 19 urte bitartekoen artean, 162 egin du gora. Eta adina, jaisten den ahala, kopuru hori igo egiten da. Eta 10 eta 14 urte bitartekoen artean 189 igo da. Eta maitane, autolesioak horrela igo baldin badira, suizidioak nola egongo dira? Oso antzeko, zoritxarrez. 15 eta 19 urte bitartekoen artean 170 igo da. Eta 10 eta 14 urte bitartekoen artean 151. Gauratu behar dugu datu hauen atzean pertsonak daudela, ez? Ematen ditugu zifrak, eta gauratu behar dugu zifra bakoitzaren atzean pertsonak daudela. Ez dira datua, ez dira zenbakiak pertsona, baizik oso ondo esan duzu bezala, eta datu hauek estatuatuko gaixotasunen kontrol eta prebentziorako erakunde nazionalak eman ditu, ez? Eta ez da estatuatutan gertatzen den zerbait, ez? Isolaturik esango dugu. Baita, maia internazionalean ematen da. Eta estatu maiara jotzen badugu, estatu espainolean ondorengoa dugu, eta da, jokabide suizidak eta osasun mentala haurtzaroan eta nerabezaroan Espainian 2012 eta 2022ko bilakaera, bai, aztertzen duen informeak, Anar Fundazioak emititutakoa orain dela 2 urte, oso garbi erakusten du nola 2009tik aurrera, bueno, kasu honetan 2012tik aurrera, nola egin duen estanda baita ere osasun mentalak neraben artean. Eta datu zehatzak dira ideazio suizidari eskainitako zerbitzuak 53,7 egin duela gora, eta suizidio saiakerari eskainitako zerbitzuak 25. Eske, kontuatu bargea, leku guztietan berdina gertatzen nahi dela, ez? Bai, Jim Twengik eta ikerlari oso ezaguna du maila internazionalean oso ezaguna den liburu bat, Internet Generation, eta bertan datu pilaketa, data analizi ikaragarri baten ondorioz, argi eta garbi uzten du, gutxura bera, 85tik aurrera, hau da, interneterekin batera, jaio, edo bestela esan da, smartphonea patrikan izan da, jaio diren, edo bizi izan diren nerabe hauek, erabat apurtu dutela, lehenagotik bizi zen osasun mental estabilitate horrekin, neraben artean. Zifra horiek ez, erabat lehertu dira. Korrelazio ikaragarri estua. Ikaragarri estua. Korrelazio hori, eta azkenean da, kausalitate bat, ez. Eta, begira, horren urrutira joan gabe, hemen Gipuzkoan, zer dugu? Lehen eskuko datuak emango eskizu, nik lan egin izan dudan zerbitzuan, hau da, ospitaleko eta etxeko hezkuntza harretarako eta harreta terapeutikoko ezigarriroko Gipuzkoako lurralde zentroan, agian izena oso luzea da, baina, bueno, badaude ikasle batzuk ezin dutena ikastetxera joan, behar berezi batzuk dituztelako, izan minbizia, izan lesio grabe bat, edo buru gaixotasunak. Beira, 2009 arte, hemen Gipuzkoan, eta ari naiz, 12 eta 16 urte bitartekoen artean. Gure zerbitzuen eskakizunen 130 inguru soilik zen buru gaixotasunen ondorioz, ez? 2009 arte. Zer gertatu zen geroztik. Hau da, hemen, gure lurraldean, sare sozialek estanda egin zutenetik. Goranzko sutsu baten murgildu ginela zerbitzu honetan baita ere, eta COVID baino lehen, 162,5.
zen. Buru gaixotasunen ondorioz eskainitako zerbitzua. Igoera ikaragarria. Gaur egun 170 inguru. Bitu, Osea, Ez da kasualitatea, da kausalitatea. Era bat, eta hemen kontuz, jende asko COVID esaten dugu, baina hau datu guztiak COVID-aren aurretik datozen datuak dira. Alaxe da. Eta honen guztiaren aurrean orain Telmo zer? Bueno, mugitza tokatzen da, eta pentsa, zer larriak diren datu hauek, eta zer nolako evidentzia akademikoa dagoen atzean, zerbait historikoa gertatu dela. Estatu Batuetan, 50 estatu federal horietatik 51 bat egin dute beraien enpresa garrantzitsuena auziperatzeko. Bitu, Bueno, berko kere pixka kontagiatzen gehan, ez, Telmo? Bai, ikaragarri izan da, 51 egin dute bat, Meta, enpresa, auzitara eramateko, baina garrantzitsuena da zergatia, eta da, buru gaixotasuna sustatzearen adingaben artean, eta adikzioa sustatzearen adingaben artean. Eta hau izan da historikoa, baina ez da izan auzi bakarra, baizik eta New Yorkeko hiria berak batu egin da. Ontara, bere hitzetan bintzat, osasun mental arazoak elikatzeagatik, hori leporatzen dio enpresa honei, eta baita ere Seattleko eskola publikoak bat egin dute honekin, eta baita ere Kanadako eskola gehientsuenek, bide hori hartu dute, ez? Orduan, maila internazionan bestelako mugimendua baitare badaude, Europa mailan, eta beraz, gaude momentu oso garrantzitsu baten, eta nik uste ekin edo heldu beharrekoa, ez? Bai, hemen guk eskatzen diegu guren erabei, ez? Limiteak eta erakutsi behar dizkiogu eta jarri behar dituzte, baina enpresa guzti hauek nor jartzen die limiteak, ez? Bai, eta argi eta garbi utzi behar duguna hemen da, bai maila akademikoan ditugun emaitzak eta maila epidemiologikoan ditugun emaitzak oso sendoak direla, baina erabakikorrak bihurtu dira eta pausu hau guzti hauek bultzatu duena neurri handi baten izan da, enpresa hauek onartu dutela beraien produktua eragin zuzena duela erabiltzailearen osasunean. Batez ere adingabea denean. Eta zertaz ari naiz edo zergatik diot hau, 2008an, 21 markatu, Facebook Files informeak plazaratu zirelako. Francis Hoganek, bertan lan egiten zuen zuzendari hoiak, argitaratu zituen Wall Street Journalen. Eta bertan, eta hau ez da, ikerketa akademiko bat, epidemiologikoa, baizik eta enpresaperak informe internoa zuen ondorengoa onartuz. Erresuma Batuko neraben 132, datu zehatza, bai, Erena, bai, Erenaren pertzepzioa, bere fizikoarekiko pertzepzioa, okertzen zuen Instagramaren erabilerak. Baina kontuz, zeharatago ezi joan. Eta ideazio suizida zuten nen artean, 113ak leporatzen zuen Instagramaren erabilerari. Eta gogoratu, Metak 2,9 milioi erabiltzaile aktibo baino gehiago dituela. Wow. Beraz, evidentzia akademikoak dio, epidemiologikoak dio. Eta onartu egin dute, zer gehiago behar dugu guzti honei heltzeko. Eta ez diogu itxoin behar, instituzio bati edo lege bati. Gure txikitasun ontatik, handitasunera jo behar dugu, ez? Eta arrazoi potoloa ditugu. Gure txikien osasun mentala eta kognitiboa jokoan dago. Bai, joku hortan deno daukagu orain, ez? Bakoitzak bere ardura edo berak alduen lekutikan gutxi handi hori egiteko. Alaxe da, Maitane. Baina, aipatu ditugun datuen atzean noski, ez dago soilik sare sozialen estanda hau, nolabait ulertu behar dugu, pieza oso garrantzitsu bat, puzle oso komplexu baten barruan, ezta? Bai. Beraz, urrengo atalean, jorratuko duguna hori izango da, pieza o puzle hauen, edo honen beste pieza horiek, ez? Sakontzen. Eta puzle komplexu honen beste piezak aztertzerakoan, Maitane, ze piezak edo ikutuko ditugu? Bai, hemen jendeak ulertu behar du, ze bestela badaukago ohitura gauza bati bakarri begiratzen gelditzeko, eta hori oso simplista geldituko zen, eta hori begirada orokorrago bat eman behar dugu, ez? Holistiko askotan esaten duguna, eta bat hori da, bakarra de sentsazio handia daukate gaur egun, hau da piezetako bat, bigarrena da, burbuia emozional batei buruz hitz egingo dugu, ez? Gure gazteak hor sartu ditugunak, eta hirugarrenak amildegi handi batean ere erortzen ari diela. Lehengoaz pixkat hitz egiteko bakarra de sentimenduaz nola izan daiteke gaur egun hain konektatuak, ez? Dauden generazio bat izan da hain bakarrik sentitzea. Deskonexio handia ematen nahi dalako, ez die sentitzen zerbaiten parte.
Eta hori oso arriskutsua bihurtu daiteke gure nerabengan, edo zeinengan, baina nerabe batengan gehiago. Zergatik, zebraie taldearen edo zerbaiten parte inoiz baino gehiago sentitu beharra daukate. Eta gaur egun, mugikorraren atzean, mugimendu guztionek eginduna da, beraiek individualismo hortan, bakardade hortan, isiltasun hortan, geroz eta atzeago eta bakartiago gelditu. Hor, bai, oso latza da, eta gainera, aipatu duzu ez, mugikor horretan, horrek, horren eragina, txamponaren bi aurpegiak ditu baita ere, ze alde batetik bakarrik, edo bakardade horretan sentitzen dena, eta hemen parentesi txiki bat egingo du, ze bakarrik egotea eta bakardadea ez da berdina, Ze bakardadea ez da neurtzen jende kopuruaren arabera, baizik eta zenbatekin dugun benetako harremana, ez? Eta bakardade sentimendu hori sentitzen dugunean, azkenengo UNICEF-eko azkenengo ikerketak dio, nerabe askok erabiltzen dutela mugikorrak gehiago, bakardade hortatik ihes egiteko, ez? Baina kontuz, ze mugikorra berak, horixe, edo isolamendu hori areagotzen du, ze dituen teknika teknologikoa psikologikoek egiten dutena da, hain zuzen, zu pantailan aurrean mantendu, ez? Orduan, da ondorio izaera eta kausa izaera biak ditu. Bai, erabat ematen du ez, hor daudenean eta erlazionatzen ari dienean, baino ez daude esango genduken, askotan esan deguna txikimendu, apego edo harreman hori egiten. Ez daude pertsonen arteko, ez? Esango genduken pixka bat gizakitik gizakira, baizik eta distantzia handi batek eta makina baten tartean dagon erlazioak egin. Zemat aldiz, ikusi dugun ondorengo argazkia, parketan eta banku baten, ez? Fizikoki oso gertu, ez daude bakarrik, noski. Baina gian, bakardadean, bakoitza bere burbuian sartuta mugikorraren aurrean. Eta horrek, arrisko handi badauka, ze ez dugu, zaila da, ni badakit oso zaila dela orainean bizitza, ez? Asko esaten dana. Baina egon beharrean momentu hortan gauden pertsonekin, aigea beste lagun taldeko batekin hitz egiten, edo etxekoekin, eta etxekoekin gaudenean gaude ordun laneko ez dakizeinekin, edo ikastetxeko ez dakizeinekin ordun, hor konturatzen gara ez gaudela benetan gauden pertsona horrekin erlazio bat izaten, ez? Osea, ez dago esango genduken lotura emozional bat. Eta hor da galtzen dienen, lotura emozional horiek ez balima daude gizakien artean, adi hor tartean zerbait sartzen balima da. Ze orduan lotura ez gaude gizakiarekin egiten, baizik eta gailu horrekin. Erabat. Eta hor datorre arriskua ez gaina momentu honetan, ez? Oso beharrezkoa dugu harreman horien eraikitzea eta sendotzea, eta justu pantaila egiten duena, hor, interfazen moduko bat, ez? Erabat. Eta kontuz, horrek ja egiten duna da, gure arteko relazioak oztopatu. Eta hori gutxi balitz, gaur egun inoiz baino isolamendu handiago, bakardade sentimendua handiagoa, zerk ekartzen du horrek gaina gure gandik, helduok egiten duguna gandik, bada, burbuia emozional batean sartu ditugu. Gaur egun nahi ditugu, askotan hitz egin dugun ideal, semeala, gizarte perfektu hortarako, nahi digu ekiden sufrimendu guztitikan. Eta konturatu gabe, sufrimendu ekidin hori dala azkenean, okerren egingo dion. Erabat, eske behar du. Adi, sufrimendu hitza erabiltzen degunean, minarekin kontaktua ez, gure gorputza nola indartzen da. Patogenoarekin, ez? Patogenoarekin kontaktua izatean, nire sistema inmuneak badaki gero erantzun bat ematen zerbait gertatzen danean. Zer gertatzen da gaur egungo gazte gehienei? Zerbait txarra gertatzen zaien momentuan, edo negatiboa, edo oso deserosoa danean, guk helduok nahi degunean ez ditugu nahi porrotarik, ez dugu nahi beraiek ezki pasatzea, behin ditugu burbuia horretan sartu, eta gelditu dia patogenoei bizitzako ez gauza zaiei erantzuteko errementarik gabe. Eta hori guk kendu diegu gizarte bezala. Eta askotan utzi dugu mugikor baten, ez, eskura, bereiek erantzuna hortik ikasiko balute bezala. Eta ez, gogoratu gugandik ikasten dutela. Bai, simil hori erabilita, ez, badirudi haurtzaroan, ezitu ditugu nolabeteko pezera baten, ez, olatu gehiagirik gabe, bere lasaitasun horretan, bere gustura dagoena. Bai, eta lasaitasuna gaina berentzako baino da guretzako heldu bezala, ez dugu nahi gure arraitxo politori, gaiztakerietan, astea, baino... Zer gertatzen da? Hori da, baino gaiztakeritxoak egin barra dauzka, ez? Bai, eta egingo ditu, eta gero,
bueno, ukazina da, nera bezarora salto egiten dugunean, pezera hortatik salto egiten duela, eta nora. Itxaso oso eskor batera, eta beti da nik nera bezaroak izan ditu, olatu handiko itxaso bat, bezala definitu dezakegu, ez? Baina gaur egun, inoiz baino handiagoa bihurtu dira olatu hau, agian tsunami mentalez hitz egin dezakegu, baina ez hortaz bakarrik, baizik eta agian igerilari okerragoak ditugu, itxasoare eta bortitzago baten aurrean, eta zergatik diot hori, zugo zondo, aipatu duzu bezala frustrazio, tolerantzia eza, edo, ez izaten lagundu diegulako, burbuia emozional horretan ezitzen, erresilientzia beharrezko hori ez du neurri handi baten garatu, ez dituzte sentimendu edo emozio dezeroso horiek pairatu beharreko garaietan, momentutan, eta barrez, beraz, azkenean, aipatu dugu bezala ez? Esan dezakegu nolabait, salbuespen, igerilari okerragoak ditugula itxaso eskorrago batean, ez? Eta hor daude ez itotzen, saiatzen. Kontuatu barra gaur egungo gizarte inoiz baino ez, krisi orokor badago, leku guztietan, ez da, orain dela urte batzuk bezala ez, erresago ziela, igual lan bat aurkitzea, etxe bizitza bat, beraiek aurkitzen dia gaitasunik gabe, justo momentu batean, gaitasun asko beharko dituztenak, gizarte pixkat berriago bat sortzeko, eta kendu bali maizkiegu erramienta horiek, oso zaila izango da gizarte hori berreskuratzea. Eta guzti horretan faktore klabe bat, zalantzari gabe, sare sozialen eta teknologiaren garapen hori izango litzateke, ez nolabait definitzeko edo kontestuan jartzeko izango litzateke, kanpo garapen oso handi bat eman deula, ez kanpo estruktura horretan, teknologian, eta baina barne garapenean aldiz ezin dugu zoritxarrez gauza berdina esan. Hau da hirugarren pieza, puzlekoa, guk gizarte bezala, begiratu teknologikoki nola hazigeran ikaragarria da, osea, bi urtetara, geroz eta azkarrago doa guztia, eta zuek esango zen dutketen barne garapena berdina izan dela, berdin garatzen nahi gehala emozionalki eta teknologikoki, nik uste ez, eta zegertatzen nahi da, amildegi honetan, gazte asko erortzen ari direla. Helduak ere, baino gazte asko zergatik, geroz eta aurreragoa dijon gizarte horren erritmo hortan, barne erritmori ez balima da eman, ez ditu gaitasunak izango, beste, ez, kanpoko garapeneko teknologia guzti horiek erabiltzeko. Eta ondo dago, ez, gizartak aurrera egin bar du, teknologia egon bar da, baina hortarako gu ere garatu barra daukagu, pertsona bezala evoluzionatu barra daukagu, hortara iristeko bestela, gure kontran etorriko da, orain gertatzen nahi dan bezala. Hortik dator baitare, liburuan aipatzen dugun, nolaiteko salditxo hori, ez? Paleolitikoko emozioa ditugu, erdiaroko instituzioak eta jainkoen pareko teknologia, ez? Eta horre sortu den amildegi horretan nolabait erortzen ari gara eta sufritzen, ez? Zentzu horretan, baina kontuz, esperantza eta argiare hor badago, eta nun dago, gure nerabe eta dingabeetan. Nolabait, norbaitek, zubiren bat eraikiko badu, beraiek dira. Etorkizun osasuntxoago baten giltzarria, esango nuke, beraien dagoela. Itxas hortan esan duzuna telmorain beraiek beso altxatu dute, laguntza eskatzen nahi di, esan ez, itxotzen nahi gea, eta orain gure esku dago ez, eskua hartu ez, eta denon artean pixka bat itxas hortatik ikerin erakusteko, edo itxasotik ateratzeko, tortarako gure gero pildoratxo hieka dare, Mezua asko aldatzen da, askotan diogu, ez zue etorkizunik, oso iluna dago etorkizuna, ez zue, txazte jubilatuko, eta bar, ez? Eta nola aldatzen den mezua, esaten badugu, ez? Etorkizunaren argia izango zarete, zuek eraikiko duzu behar dugun etorkizun osasuntxu hori. Eta alaxe da. Gizarte gaixo batean bizi galen reflejo gare, eta agian gaixotasun hori ez, beste begirada bat edo beste gizarte mota bat zuek izango zate ez, egingo dezuenak, eta hortako gare gu heldu bezala ere, hortan laguntzeko. Eta horretan laguntzeko, pildora, vitamina pildora edo dosiak ikusiko ditugu jarraian. Vitamina dosiak. Esan dugun bezala, esperantzaren ahotsa nahi dugu jarri, gure liburua hortarako torritzen, eraben garrasia hori da. Eta hortarako, Telmo, gure vitamina dosiak, zeintzuk dira gaurkoan? Lehen da bizi, ikusi behar duguna da, ondo ulertu ez, guzti hau, eta aipatu dugun bezala, sare soziala dira pieza oso garrantzitsu bat, puzle oso komplexu baten baitan, eta beste gaiekin bezala iso ulertu behar dugu, adibidez minbiziarekin, ez? Biriketago minbiziarekin. Badakigu, biriketago minbiziaren atzean, 180 erretzaia direla. Zehazki, Europako planari dagokionez bintzat, 8 milioi hildako utzi ditu,
Hoetatik 1,2 milioi erretzaile pasiboa dira, eta 60.000 hildako utzi ditu 10 urtetik bera. Badakigu, denodakigu, tabakoa borrokatuta, ez dela biriketako minbiziarekin amaituko, badaudelako bestelako faktoreak, baina bai da, kauza, identifikatu izan den kauza garrantzitsu bat, eta borrokatu beharrekoa, ez? Eta berdin gertatzen da, adibidez, trafiko istripuekin, hildakoak izan dituzten trafiko istripuen 49,9% atzean, daude alkoholaren kontsumoa, edo drogen kontsumoa, edo psikofarmako batzuen kontsumoa. Alkoholaren kasuan 49% da. Badakigu alkohola borrokatzea, oso ideia ona dela, hildako istripuak murrizteko, ez da? Hemen berdina da, ez da faktore bakarra, datu hauen atzean, baino bai identifikatu izan den bat, oso garrantzitsua, eta merezi duena honei heltzea, ez? Eta hortarako, aldagai desberdina ditugu, adina oso garrantzitsua da, eredu izatea oso garrantzitsua da, teknologia edo aplikazio seguruagoak behar ditugu, eta legislazio koherente bat, ez? Eta jakin, eragina orokorra dela, neurri bat edo bestean emango da, pertsonaren arabera. Orduan, guzti hori oso aintzat hartzeko kontua da, eta argi eta garbi utzi nahiko nuke, hezkuntza oso garrantzitsua dela, baina osasun publikoko arazo baten aurrean gaudela. Eta ondo erabili eta gaizki erabili horretan jarri dugula auzia azken urte hauetan, eta nolabait oker gaudela horretan. Ze hori egindakoan, egiten ari garena da, alde batetik aplikazio hauen nortasuna utxaldu, eta bestetik erabiltzailearengan jarri ardura osoa. Eta ez da zilegizkoa, ez da teknologia neutro bat. Ezkarari pertsona bati irakasten bizikletan nola ibili. Ari garena da, pertsona bati laguntzen, harreman osasuntsu bat izan dezan zerbait oso adiktiboarekin. Eta ez baditu gaitasun horiek, ez du kontrolatuko, eta kontrolatua izango da. Hau da, ez da erabiltzailea izango, baizik eta erabilia. Eta hori gertatzen denean, ondorioak pairatuko ditu. Osasun mental arazoak, atentzioa gabezia, isolamendua, bakardaren sentimendua, eta bar. Beraz, mundu online hortarako entrenamentu honen hazin da, offline entrenatzea gure garuna. Bai, eta offline hori hartuta, Telmo, benetan teknologia guztia hauek jundian, ez? Azkartasun, utzi degun, heldu guztiak gare behin eta berriz gazte guztiak ez bideratzen ikastera, lan hoiek egitera, eta ez ditugu bideratu, ez ditugu landu, barne emozio, barne mundu, autoezagutza, guzti hori oraindik dago, ez? Esan dugun bezala paleolito garaian, eta besteak aurrera egiten balimado, bai ala bai, benetan serio hartu beharko dugu etxeetatik, instituzioetatik, kaletatik, gure gazten eta gure osasun mental eta emozionali benetako lekua ematea bestela, amildegi hau ze pasatuko da, haunditzen jumar dela, eta nik uste oraindikan ere pixkat haundituko dela, Telmo, ze oraindikan ez gaude konturatzen guzti ze gertatzen ari dan, orduan, amildegi hau txikitzeko teknologia jarraituko du, baino orduan guk pixkat azeleratu barko dugu, osasun mental eta emozional guzti horri garrantzia emanez, eta hortarako gure bultzada bat behar du gizarteak, eta hau benetan, osasun emozionalari benetako lekua emanez. Orduan, benetan legitimatu sentitzen duten guzti hori. Ze bestela, adiktiboa dan horrek oraindikan ere gehiago erakarriko ditu, eta hortan erortzea nahi ez bali madegu, badakigu zer egin bar dugun, barrutikan askoz ere gehiago garatu. Bat. Beraz, amaitzeko, labur bilduz, 5 zutabeak, adina errespetatu, 16 urte, guzti honetan sakonduko dugu beste bideo podcast batean, baina argi izan, ondorengo direla zutabeak, adina errespetatu, ezik eta holistiko bat, bai ez soilik erabileran, baizik ez zer dagoen pantailaren bestaldean, iritzi kritiko hori, maila juridikoan, emozionalean, moralean, guzti horretan ezitu behar dugu, eta eredu izan behar gara ez, 3. zutabea izango litzateke bide lagun izan, ezin diogu eskatu gure txikiari gu egiteko gai ez garen hori. 4. legislazio koherentea eta sare sozial seguruagoak, aplikazio seguruagoak, eta azkenik Maitanek oso ondo azaldu duen bezala adimen emozionalean erabat landu behar dugu, aurrera egin behar dugu. Eta esan bezala, ez? Beste bideo podcast baten sakonduko dugu guzti horretan, baina espero dugu nolabait lagungarria suertatu izana gaurkoa, eta askotan esaten dugun bezala altxa burua eta altxa osasuna. Hurrengora arte. Jo. Nerabeen garrasia entzun duzu. Nerabezaroko osasun mentala zaintzeko podcasta.
Zuzendaritza Iñaki Beraetxe. Gidoia eta aurkezpena Maitane Ormazabal eta Telmo Lazkano. Irudi grabaketa eta edizioa Xabier Larrañaga. Soinu grabaketa eta montaiak Iñaki Beraetxe. Grafismoa eta postprodukzioa Lander Rallon eta Arantxakonde. EITB podcasten entzun eta jarraitu dezakezu Nerabeen Garrasia. EITBren YouTubeko kanalean ikusi eta zure gustuko plataforman ere topatuko gaituzu. Ondaimen ekoizpena.